Gabon, Gabon danoi. Bueno, laizter hasiko dugu, Asier Arteagakin gaur. Bakizue, bueno, bera pilotari ohia eta oin coach olako lesionatuta eta, bueno, uste dut momentu ezin jobia dela igual, Gabon, oin izate konektatzen ja pila bat. Uste dut momentu ezin jobia izan leikela, bueno, kirolian eta gure beldurrak eta lanian daskagunak eta ansiedadiak eta berakin lantzeko eta bere esperientziatik. Segurazki asko kemen ikusiko zenuten igandian pilota finala, eta bueno, bakizue Bartolan coacha dela bera Asier, eta bueno, seguro kontatzen dizkugula mila gauza. Gonbidapena ontxe bidaliko diot, eta ber konektatzen dan, ontxe bertan egon gera izketan, beraz ni prest eta bera ere bai. Bakizue galderari baldin bakazue Asierre bidaltzeko, aukera kasuela nola ez galderak itxeko, eta zuzenia saiatuko gera erantzuten, eta bueno, bestela gero bidali eta ingo dizkigu berari, eta nola edala ingo dugu modua erantzuteko, bale? Bueno, esan detena hori, bera pilotari ohia profesionala izan zen, eta pilota lagasuanean, kirol profesionala lagasuanean, bueno, ordutik urte batzuetan coach lanetan nahi da, ikusten da ja hor konektauta dabala, zakea bere gurekin bat itxeko moda dakan, eta bueno, galdetu... Ai, bale. Aupa, Arratxaldeon. Kaixo, Gabon, Asier. Gabon. Zemuz ondo? Oso ondo eta zu? Oso ondo. Bueno, hobeto nahi, baina... Bueno, bai, enteratu naiz, bai. Bai. Bueno, baina lehenago naiz pentsatzen, gauza esan honetatik ere atera berria gauza positiboak ez, eta bueno, haitxu denbora generaman hitzordo jarri nahian, eta hemen gaude. Hori da, eta horregatik ez badiz, ez ginen gaur hemen egongo, así que beti zategunan, gertatutakoa ja gertatuta dago, orain hortikan zer ateratzen dezaket, zer atera dezakegu positiboa. Hori da. Asier zuzemuz, asteburu intensoa eukidezu, ez? Bai, egia esan asteburu intensua, bai, nazka, futbolista batzuk, pelotariak bai, Iñakiren kasua, finala, eta asteburu intensoa, baina, horlakoa gustatzen zaizkigu, beraz gustora. Asier, ez dakit nunbaitetik hastiarren, zu pilotari ohia zera, kirolari profesionala izan dakoa, oin coach lanetan zaude, kontatu pixkate nola maz zenun salto hori. Nik zu gainera esan behar nizun, ezautzez haitxut, ezautu zintu, sare sozialetan, Xabier Rusaiaga lankidan bitartez. Baitu. Bai, ze asko gustatu zitzaidan, berarin zenion elkarrezketa, berakin nintzen sola saldia, ze Xabier egia esan asko miresten dut, bera ere txirrindularitzatik oin dana dakego aurkezle, eta lankide fina, eta batez ere atentzioa emazian hori, sare sozialetan, biakain eroso euskeraz. Eta holako gai potentiei buruz, ez? Eta, bai, esan nuan, polita, ze batzutan sare sozialak kanpotik asko kritikatzen dira, baina gero nik uste dut ondo erabili ezkero gauza honetarako ere, eta oso honetarako gainera, oso erabilgarria diala. Bai, eta Xabierri nik bai admirazio handia dut, eta hemendikan besarka bat, bilatzen diot. Eta bai, pixka bat elkarrizketa oso politatea zen, ezagutu honen Xabierren arlo pertsonalagoa ere bai, eta euskaraz bai, eta zuk esan duzuna, askotan sare sozialak asko kritikatzen dira, baina sare sozialetan dago informazio oso erabilgarria eta oso kaltegarria ere bai. Orduan, arazoan ere ustez ez dago sare sozialetan baizik eta erabiltzailean kontzientizatean zein den berentzako informazio ona, zein den berentzako informazio berari lagunduko duena, eta zein informazio den kalte ingo duena, jakitea hortik ez edaten, hortik ez jaten, eta orduan ez da arazoa sare soziala baizik eta nire ustez bentzat erabiltzailearen kontzientzia mailak egiten du gauza bat ona edo txarra. Pixkate hastiarren igual, komentatu hori, zu pilotaria zinan, nahiko asterik, ez, erabaki zenun ustea, edo, tokatu zitzaizun ustea, edo ora maite izan zure bilbidea, kontatu pixkat nola eraman zenun hori, eta nola izan zan pausua. Bai, ni debutatu nuen 19 urterekin, eta, 2017an irabazi nituen bigarren mailako bi txapelketak, buruz burukoa, binakakoa, 2018an esan dezakegu egin nuela pausua lehen mailako tornea jokatzera, lehen maila estelarretan sartzera,
nire txikitako idolo guztien aurka jokatzea, eta hor jendea, ba, bueno, espektatiba handia zituen ere inguruan, espero zen hasier urte asko egotea hor, baina urte txar baten ondorioz, ba, bueno, berriro bigarren mailara jaitsi nintzen, bigarren mailan berriro binakakoa, osea, buruz buruka irabazi nuen, baina 2021-2022 urteak, ba, bueno, eskutako arazoak medio eta baita ere, ba, bueno, arlo mentalean ez ditulako gauzak batere ondo egin, ba, bueno, urte oso txar bat egin nuen, eta geratu nintzen, ba, bueno, ba, bigarren mailan ja lekuri gabe esango dugu, eta lehen maila oso urruti, eta orduan, ba, nahi baino lehenago, netziaten kontratua renovatu, eta bueno, ba, uste baino lehenago bukatu zitzaidan profesional ibilbidea, eta beti esatu duguna, zure kontraktura bezala, horri esker izan ez balitz, ba, gaur egun ez nintzateke, ba, bueno, ontaz bizitzen egongo, benetan asko gustatzen zait nola bizi naizen gaur egun, eta oso betea sentitzen naiz, eta benetan frakaso, derrota, hori ez dozen gertatu izan, ba, gaur egun ez nintzen bizitzen arituko. Asier, baina zu kontatu desuna orduan, bigarren mailan ja saltoa lehenengo mailara, eta gero gelditu zinan limbo hortan, ez lehenengo mailan, ez bigarren mailan, hori dana nola kudeatzen da sana, eta gorenera iristeko bidean zaudenean, bapatian gelditzea, esan dezagun, ezer gabe, ez? Eta... Bai, ba, momentuan oso gaizki. Momentuan konturatu hartzara zuk debutatzen duzu, ilusio handiak dituzu, ez? Eta benetan, zure buruak beti ilusioa jartzen ari da, espektatibak, eta espektatiba horiek betetzen dituzun bitartean, da gozada huts bat, ez? Kirolaz bizitzea, gustatzen zuen horretan, eta gainetikan txapelak irabazten, eta jendeak ematen dizun maitasun hori, eska hori ez dago dirurik hori ordaintzeko. Nik benetan dituan gogoetak, esperientziak, bizi izan ditudanak, eske privilegiatu bat izan nahi urte askoz, bai, orduan ikaragarria da. Eta baina, gero aldi berean, konturatzen zara, ez baduzu buruz irakurketa on bat egiten, zuretzako ametsa dena, exitua dena, eta dena hain idilikoa dena, bilakatzen zitula zure sufrimendu. Nik beti esaten dut 7 urte egin dituen profesional, eta disfrutatu benetan, esango nuke, 2 terdi asko gota 3 egin dituela. Beste 4, 5 gehiago izan ziren sufrimenduzkoak. Sufrimenduak zergatikan, ba nahi eta ezin bat, bai, ikusi duzulako gai zarela, barruan baduzula, eta barrenak esaten dizu, zu gai zarela, baina gero partioa iristen denean, espektatibak, autoexigentziak, presioak, ez dizu uzten ematen, zu uste duzun ematea dukazula, entrenamentuan ikusten duzuna, ez duzu lehiaketan ikusten, eta distantzia horrek zuk uste duzuna egin dezakezula, baina egiten ari zarenak, ba, sufrimendu handi bat, eta zorionez bizitzak bakoitza bere lekuan jartzen du, eta sufrimendu hori ba, eten zen ez renovatutako kontratua. Orduan ulertzen dut zuen izera kirolari askori eta beste kirolari ez dian askori laguntzen, baina zuk zure garai gogor hortan, zezan dezu urte asko sufrimendukoak izan ziala, zuk etzen un coach edo laguntzailerik euki, ez da? Hori ulertzen dut edo euki zenun? Eukin nituen, bai. Momentu batean funtzionatu zidan, beste batean ez, zergatikan, batetikan ni ez nengoelako batetik prestatua momentu horretan kontzientzia maila ulertzeko zer esan nahi zidan, zergatikan coach bateko goratzen ulertzen zidan, Asier, konzentratu hartzara gehiago, marzara konzentratu, eta batari bada esaten bere buruari, venga, konzentratu behar, da ez dagoelako konzentratua. Kontzeptua asko ez nituen ulertu eta ez nintzen gai izan praktikaren emateko, zergatikan ez zidan ulertu behar dugu baitere kontu zibili behar da coacharen paperarekin. Errez izaten da, guazen psikologara, guazen coachina. Coach batek, eta beti gero nik ikasi nuen gero, eta ontako formatu nintzen. Inoiz ez dizu emaitza bat, inoiz ez dizu erantzun bat ematen. Beti egiten dizu zure galderak reflejatu, hau da, zu barruan dituzun, zuri bilatu arazten dizu barruan, baina eliteko kirola, deportea da erresultadutatik bizi da eta resultatu azkarrak behar ditugu. Orduan, kirolari batek ez du astirik hor indagatzen hasteko bere barnean, bilatzen hasteko baizik eta behar ditu erantzun azkarrak, bai, eta nire gehiago egiten zidan, niri barruan indagatu hazi, eta liburuak ematen zizkidan, eta irakurketak, eta ni egia esan asko gozatu nuen, eta asko ikasi nuen arlo pertsonalerako, eta bizitza asko betu zidan arlo pertsonalean, baina kirola arloan ez zizkidan nahi nituen emaitzak eman, bai, egiten zidelako niri galdera asko sortzea, barruan asko indagatzea, eta horrek oraindik eta zalantza gehiago sortzen zizkidan, eta nik orduan behar nituen tresmak, erramintak momentuan emaitza hori lortzeko. Eta nik horregatik diot, ni ez naizela coach bat, zergatik nik akademian ikasitako esango regla asko saltatzen ditut, zergatikan emaitzak emateko kirolariari, zergatik niregan
etortzen bada kiloaria da emaitza bila, eta ni nahi dizkiot emaitzak eman. Eta gero, denboraldi aurrean zehar, eta denboralditik kanpo, egingo dugu lanketa personal hori, eta bilatuko dugu beste kenduko ditugu beldurak, eta gehiago sakonduko gara. Baina konpetitzen gaudenean, gehiago bertuko emaitzak, eta nik ez nuen horrelako coach bat bilatu, coach mentore bat bilatu. Asier, eta zuke garai hortan, orduan kontratua etzi zuten berritu, suposatzen dut hor duelo moduko bate daukiko zenula, garai batez, gainditu beharrekoa edo osnarketa egin beharrekoa, noiz eta nola erabaki zenun ostra, ze uste dut irakurri detela, zuk ikasketa batzu bazen euskan, irakasle eta beste bide bat hartu zen dezaken, noiz eta nola eta zergatik erabaki zenun bidea hartzea, beste laguntzea? Barrutik atera iztean, niretzako kolpe oso gogorra izan zen. Zuk pentsatu, lau bosturtatik pelotarea bideratuan, nire bizitza guztia pelota, nire aitare profesionala izan zen, 15 urtez, familia dena pelota girukoa, eta 26 urterekin, eta egun batetik bestera kontratua amaitzen da, ez dizut errenovatzen, eta oso kolpe gogorra izan zen, oso kolpe gogorra. Eta, hor momentuan, amaitzen zaizu ametsa, ez? Zure nire amets guztiak ziren pelotaren ingo, ere beti esaten nuen, pelota gabe ezin dut zorion izan. Berdin zait, osasuna galduta ere, baina txapel bat lortu behar dut. Eta hori zen diren, Asierren garai hartako sinismenak, ez? Egun ikusten ditudanak kirolari askorengan, bai? Dutela, alden bezala exitua lortu, horrek bere osasuna kaldetuko badu ere. Eta niri lesioetan eta esaten nien, berdin zait zer egin, baina ni jokatu behar dut, jarraitu behar dut jokatzen. Claro. Eta exigentzia guzti horrek ematen dizu azkenean modu inkontziente batean zama handi bat sortzera, eta gero, ezin ateratzea zure bertsiorik ere, eta ezin disfrutatu izatera. Eta momentu horretan, izan zen, lur jotzea bat, izan zen, eta hemendik aurrera zer egiten dut, eta nik IBF ikasia nuen, kapa eratan nuen, orduan nire bidea berez supuestamente zen pelotari profesionala izan, eta hori amaitzen zenean, irakasle, ez nire bizitako planteamenduko horiek ziren, eta amak ere hortara bultzatu zidan, ez? Hasi kurrikulum bidaltzen, Oiartzunen Haurtzaro ikastolan praktikak egiten nituen, eta zitzen, ikastolaren batean hartuko zituzte, edo eskolaren batean ere bai, eta hasi kurrikulumak bidaltzen, eta, aterako zara. Baina, barruan zerbaitek esaten zidan, ez, sufritu nuen guztiak eta bizitako guztiak horrek zerbaiterako balio ibarri zegoen bartzuela, coachinak ikaragarri gustatzen ziten, gure garuna duen asko gustatzen ziten gure arlo mentalak zuen garrantzia, psikologia zuen garrantzia gure emozioetan, bai? Nire coachak eta ematen zidaten liburu bat irakurtzeko pila bat, eta nik 15 egunen irakurria nuen, nik beti izaten dut pelotari izatetik pixka dut utzi egin nuela, eta coachi ja izaten hasten nintzela, zergatik ganuen konstantemente galdetzen nola sentitzen nintzen ni, kantxa barruan, kantxatik kanpo, aurkaria, pixka bat utzi nuen pelotari izatetik, eta ja hasita nengoen coach izaten eta kontzientez izan, momentuan. Baina hor erabaki nuen esatea, nik barruan hau sentitzen dut, honi jarraitu behar diot, eta amari izan nuen, 6 hilabete maizkiazu, eta apinon honen bila noa, eta hori egin nuen, Madriden jo nintzen, coaching eskola batera, eta hasi nintzen ikasketak egiten, gero Londresera joan nintzen baita ere, eta ikasi, benetan gaur egun lortu duena lortu alitzateko. Eta zuko eskaintzen desuna da, orduan, zure ibilbidean ikasi desuna, gero coach ikasketak, ez da? Zezuk esan dezu, arau batzuk, igual iraketzi zaizkizunak, apurtitzen dituzula, zuk bizitakotik, pentsatzen duzulako, errendimendura begira adibidez nola lagundi ezaiek esun kirolariei, eh? Bai, konturatu behar gara, ni beti diot, zenbat coach ateratzen dira urtero unibertsitatetik, milaka, baina benetan, gero asko ez dira benetakoak, esaten dutena ez dute betetzen. Gauza asko, baina gero norain dela gutxi batekin topatu nintzen, eta zitzen, joder, Asier, ¿cómo haces para no ponerte nervioso antes de una sesión? Pero ¿cómo te vas a poner tú nervioso? Si tú le estás enseñando a generar a trabajar hobeto kudeatzen presio, hobeto kudeatzen antxita, hobeto kudeatzen nervioso azuk nola jarriko zara da, ez? Eta askotan, beti zetu dut gauzak pasioz egin behar dira nire ustez, eta coach asko ere badaude bilanekin eta bar, eta nire iritzian egin behar duzu gauza gustoz, bai, eta gustatzen zaizuna, edo ikusten dut gizartean beste asko ere bai lana egiten dutela, irakasleak askotan oporrengatik eta ez benetan gustatzen zailako, eta ez nire iritziz pasioz egiten den horrek ekartzen ditu benetako emaitzak,
eta nik erabiltzen dut, batetikan, nire esperientzia profesionalean, ni bilintzen, coach ezberdinekin, baina batez ere, Joshua del Carmen, dara John Ramen coacha, eta arek energiaren kanpo coaching kuantikoa, esango dugu, han lantzen du asko, gero Imanoli Barondoekin ibili nintzen, hau realeko mentorea izan zen, eta honek coaching newtoniano konbentzionala gehiago erabiltzen du, orduan, dauket pixkat bien uztarketa hori, eta gero nire esperientzia, eta nire ikasketak eginda, eta horre guztiekin, esango dugu, nire metodologia propio bat sortu dudala, eta egia esan, emaitzak ematen ari dena, eta emaitzak ematen dituen bitartean, jarra dezagun hobetzen eta pulitzen metodologia hori. Asian, nik ikusten dut, horrezan dezu oin, coach asko ateratzen diala, ikasketaz, ikasketak itzen dituztela. Ni igual, oso kirolzalea izan naizelako txikitatik, eta lagun asko dazkat, eta fijatzen naiz, kirolari profesionala zu moduan izan zeaten asko, oine coach edo lan hortan naizerat, adibidez unai Arrieta Eskubaloi jokalaria, Elipinedo ere bai, edo Edurne pasaba animalaista, ez? Osa, bada hor zerbait, Zuaiz Gurrutxaga igual beste era batera, baina aida ere, bere kirol ibilbidetik, bere kirol ibilbide hortan, bere barrua ezagutu eta oin hortikan beste ibilbide bat atera du ez, kirolariek badakagu edo badaukazu edo sufrimendu hortatik gero bestei laguntzeko beste errestasun bat edo empatizatzeko igual errestasun bat? Ez nuke esango kirolaria izan behar duzunik hortarako, Nik uste dut bakoitzak bizitzan pasatzen ditugula gure momentu gogorrak eta zailak, eta zuk benetan zure esperientziatik dakizunean zer den horri buelta ematea, zuk asko zera hobeto lagundu dizakezu persona horri. Orduan, horregatikan ez zait iruditzen niretzako psikologo bat adibidez, ez? Asko etortzizkit jende asko esaten ditu, psikologoak ez dizkit ematen erramientako, psikologoak teoria asko ematen ditu, baina ez dit aldatzen ezer. Psikologoa, beti esaten dut, ondo dago, teoria jakita ondo dago, baina ez baduzu zuk bizi izan edo baduzu zuk esperientzia hori jaso, teoria gaur egun bizi gara errealitate batean, teoria oso erreza sare soziala ditugu, dakagu errez, orduan, benetan zer da zuri emango dizuna, diferentziatuko dizuna, benetan zuk bizi izatea, orduan, psikologo batena joatera, psikologoak bereak ikasi duen arabera, teoria hori ematea, ondo dago, baina zuk benetan behar duzuna da persona bat empatizatuko duena eta ulertuko zituena benetan. Ulertuko duena zuk zer pasatu duzun, nondik pasazaren, eta horren arabera emango dizuna, jakingo duena teoria bai, baina benetan bere esperientziatik, sabiduria. Ni beti zut, saber la teoría no sirve de nada si luego no lo aplicamos, si no convertimos en sabiduría. Orduan, nik uste gerturatu bartzarela persona batena berak pasadula prozesu hori. Nik horregatikan denekin hasi baino lehenago lanean, eboluzio sesio bat denei, kontaidazu zer behar duzun, laguntza baldin badu lagunduko dizut, eta ezin baditu lagundu, esango dizut, joan zaitez honena, o joan zaitez horrena, zeratik nik hori ez dut bizi izan, edo nik teoria emango dizut, baina nik berentan behar duena da, nik pasa izan hortik. Zure ustez orduan ze hori izan hasierako galderetako, ja bideratu beste alde batetik, hori da diferentzia coachan eta psikologoan artean, coach edo mentore edo, esan dezu coach izenburua zaizula asko gustatzen, baina diferentzia hori psikologoakin, ze diferentzia dago? Zukiten dezu lana eta psikologo baten artean. Lehendik eta behin ulertu behar dugu psikologoek normalean dena lantzen dute, baina normalean lantzen dizute zure iragana. Bai, normalean zure iraganeko traumak, motxilak edo baldin baduzu, lantzen dute hori, eta ni beti dut, profesional osonak egongo dira, beste batzuk ezaionak, bezala. Orduan, lantzen dute hori, eta normalean ja, kentzen dizutenan hori uzten dizute. Bai, esaten dute, bai, sindatu zara. Guk, coachok edo mentoreok gehiago lan egiten dugu momentu presentetikan etorkizunera begira. Non zaude gaur egun? Gaur zer da, 9 eta 18 minutu, 9 eta 18. Nola aurkitzen zara, zeintzuk dira zure bizitzako emaitzak, eta zeintzuk dira zuk bizi nahi dituzun emaitzak, zeintzuk dira zuk sortu nahi dituzun realitateak. Eta beti gaude hemendik aurrera begira. Bide horretan ikusten badugu badakazula hor, beldurren bat, traumaren bat, motxilaren bat, iraganekoa, bidaiatzen dugu iraganera eta ikusten dugu zer dagoen hori askatzeko, baina beti enfokatu da aurrera begira, bai. Eta bide horretan, bi modutara egin daiteke, bide hori coachak egiten dizuna da espejeatu zuri, hau da, egiten dizu bidean, esango du bezala, akompainante bezala, baina zuk duzu erritmoak, azkarrago mantxoago, eta mentore batek egiten dizuna da bideratu apur bat. Mentore batek sartzen du bere esperientzia, mentore batek ez dizu bakarrikan espejeatzen bakarrizik, eta egiten dizu
hemendik hartzea hobeto duzu. Bai, zuk ikusi, zure erabakia da. Hemendik joaten bazara, hau aurkituko duzu, hemendik joaten bazara aurkituko duzu. Orain zuk ze bide hartu nahi duzun. Eta ikusten badut, baten bati bultzadatxo bat eman bartziola ematen diogu momentu batean. Ikusten badut baten bat ez dela azkarregi doala, eusten dio pur bat bide horretan, objektiboen lortzeko bide horretan. Bai? Baina beti ez da denak ezberdina dira, psikologa ezberdina da, coacha ezberdina eta mentore bat ezberdina da. Nik coachina eta mentorina erabiltzen ditut. Pixka bat, hor dago esaldi bat oso polita dena esaten du. Los psicólogos son la aspirina que te quitan el dolor de la cabeza. Bai. Los coaches son la vitamina que te hacen levantarte de la cama. Bai, orduan pixka bat prozesu guztiaren parte bat esango nuke. Oin zu entzuten, nik garai baten, eta oin oso lagun mina dan, pertsona daukat, eta berak esatzean nien psikologoa, ze berak musika irakaslea da, baina, berak ere oso gaizki pasau zuan, hainbat istripu ikusitxun, eta beraz izan lantzen zu moduan, eta oikonturatzen ez ni beti izan detela psikologoa, baina ez zala psikologoa, coacha zan, edo mentorea, edo bide lagun bat, ez? Aixier, hor esan duzu gauzan niretzat importantea edo, zuk lehenengo egiten duzu, ebaluazio bat, edo, galdeketa bat, edo elkarrezketa bat, paziente edo laguntza eske jute zaizun horrena, eta bati esaten diezu, bai lagun diezazuket, edo uste doietz, beste batzuri ez, zenen arabera, baztertzen dezu edo esaten diozu, ezin dizut lagundu, edo zuk beste profesionala behar dezu. Seguretan nik ikusten badut, bere sinismen limitante horiek aldizko dela kendu, eta benetan, ulertu behar duguna da gu segun eta zer sinismen ditugun, ari gara identifikatzen realitate modu batera. Txartzat edo, bai, orduan, nire eskatzen badit, ez dakit, aixer, nahi dut negozio bat montatu. Edo nahi dut, beste, nire, ez dakit, zerbait nik bizi izan ez dudana, edo nahi dut helburu bat, beste helbururen bat nik ez dudana bizi izan edo nik ez dudana landuan, nik esaten dut, ez da nire arloa. Baina, normalean, zorionez, normalean, niri etortzen dira ja, inorek ez da etortzen, oso gutxi etortzen dira, entzun dut zerbait coach bazarela, eta normalean informatzen dira, jendea ez da tonto, informatzen da, ikusten ditu kontenidua Instagramen, ikusten ditu reelak, ikusten ditu jendearen emaitzak, edo esaten da nire pagina webean eta ikusten du, Ignatorren, zein da nire esperientzia, zein da nire bizitza, eta euneko 90 handi bat etortzen da, ja jakinda, tokatu zen zait, hasieratan batez ere, ez, ni nahi dut ez dakit, nik hori ez dakit, hori debaten beste bati eskatu jozu. Hain izan pentsatzen, lehen esan deguna, nire kontraktura honi esker hemen gaudela elkarrezketan, edo zu kontratua berritu zutenean, horri esker edo, eman zenula pausoa, bizimodua erabat aldatzeko, hain izan pentsatzen, aizinean oin izketan, zuk bideoren baten esaten duzu, gaztetan, edo gazteago gazinean, txikitan, oso lotzatik gazinala, eta kosta bitez hitzaizula komunikatzea, eta oin aldiz, bizitzak ekarri dizu, edo igual ez da kasualitatea ez, komunikatzailea ere bazera, ez zera bakarrekan coacha. Eta nik esango dizut, nire esperientzian, ni txikita, gazteagoan nintzalian ere, badibidez gure etxean betianik izan gara euskal dantza zalea, eta nik akordoan dakat, bilera bat geneukala, lagunarteko bilera bat dantzatalekoa, eta nik iritzi eman nahi nuan, eta itztotelka hasi nintzen, hain urduri neuan alako beldurra dakan, eta gero bizitzak ekarri, edo nik aukeratu dut, komunikazioan aritzea ez, eta gaur egun, egunero, milaka ikusetzulen aurrean hitz egitea ez, hori kasualitatea da edo ez da. Nire coachak esate zuan ez da hola kasualitaterik. Ez ez dago, Ainhoa, ez dago kasualitaterik hemen bizitzontan ezer, dena dira kausalitateak, zer da, kausa zure buruan dago eta efektua ekintza horien arabera ematen duzun ondorioak. Ni adibidez, gogoratu zaitez, gure burua jartzen dizkigu beti helburuak, bai? Zuk helburu bat jartzen duzu momentuan esaten ari zara hori ez daukazula. Nahi duzula zerbait. Hau lortu nahi dut da, gaur egun ez dudalako. Beraz, gaur egun zergatik nago adibidez komunikatzen, hein handi batean nire txikitan oso loatxaten nintzelako eta kostatzen zitzelako asko espresatzea, komunikatzea, hitz egiteko arazotxoan nituen, eta irakasleak ere etzidan ulertzen euskeraz, ez? Eta gutxiago erderaz. Ni oso inguru euskaldun batean ez eta azitakoa naiz, beraz,
erderaz hitz egitea eta hori oso beti lotsatzen nintzen eta beti euskeraz egiten nuen. Eta orduan nik, konturatu zaitez horrek zer txiki umeari zer generatu zen horrek, malestar handia, ez? Ez egon handia, lotxa handiak, eta orduan zer inkontzientemente zer ari zara sortzen, egunen batean nahi izatea komunikatzea. Bai, orduan, ni gero ulertzen duzu zergatikan sortzen dituzun zure realitatea, baina zu gaur egun bizitzen ari zaren realitatea da modu kontziente batean, orain dela 5-10 urte, zuk visualizatutako gauza bat, nahi izandako gauza bat. Orduan, modu inkontzientean egin dugun hau, kontzientemente egiten hasten garenean, gu gara gure etorkizunen sortzaile. Guk aldugu bideratu gure burua guk sortu nahi dugunera. Zeratik, hau baldin badakazu, konstantemente, zu goizean jeiki, eta pentsamenduak etortzen bazaizkizu, zuk bizi nahi duzun errealitate horretara, ekintza horiek egiten duzu, eta zure bizi historia bat idazten hasten zara. Orduan, gakoa dago gero eta kontzienteago egiten. Eta, adibidez, zertagatik dago gaur egun hasier zerbitzura o beste laguntzera, seguraski, 7 urte gehiagoz, eliteko kirola oso, esango du, gauza diren bezala, oso egoista da. Zuri kirol individualak batez ere, zuk nahi du zuri ondo joatea, eta aurkariari aukero joten bat zaio, hobeto zuretzako. Gero, publikoki ez du gori esango, eta ez gara ausartu, humilak izan bargu du, eta baina barruan kirolariak nahi duena benetan da, berari ondo joatea. Eta aurkariari aukero baldin badu, hobeto zergatik berak aukera gehiago izan hori lortzeko. Orduan, mundu, esango du, egotiko edo egoismo hortatik ateratzen zarenean, eta beti diot, ez dago ez gaizki ez ondo, da nundik ari zaren egiten. Gero, konturatzen zara, badagoela beste bizitza bat, askoz ere, esango dugu, lasaitasun, barren lasaitasun, eta zoriontasun handiago ematen dizuna dela bestei zerbitzatzea. Zergatik, zure egoak bilatzen duena beti da plazerra, txapeldun izatea, exitua, rekonozitua, jendeak ikustea, nahi duzuna. Dena dira txikitatik sartu dizkizu, telebistan ikusi dituzunak eta dira plazer egotiko, baina plazerra momentanea da. Hortikan, 2 egunera ez da inor akordatzen zutaz, ja pasada. Berdin da, txapeldun bakoitza dago bere rutinan, bere bizitzan. Orduan, benetako zoriontasuna ez dizu inoiz egoak ematen, ez dizu plazerrak ematen dizuna da, benetan, barnea beteta edukitzea, barren lasaitasuna, satisfazioa, kontzientzia lasai edukitzea, eta hori lan besteen zerbitzura jarrita egiten duzunen bakarrik lortzen da. Hasiera, inidan entzuten, eta nire kasuan ez, nire naiz kirolari profesionala, ez da nahi ere, baina nik ere onartzen dut, nik lagun askokin hitz egiten dut, eta esaten dugu, gu ez gara kirolari profesionala, baina gukiten dugun kirola ere ja, ez da deporte saluz esaten dana, guk helburu batzu dazkagu, erronka batzuk, horiek lortzen ez baitzugu frustrazioak ere bai, exigentziak, guk geure buruari, naiztat danok esan ez ni lehiakorra naiz nire buruaki, baina aldamenekoari ere begiratzen diogu, eta oin bezala ni, min hartuta nagola, eta ezin detela diez karreretan parte hartu, ezin dut entrenatu, hor, kriston barne gatazka sortzen da. Ezin dut imaginatu hori ja profesional izan da zer dan, baina esan nahi, gure moduko kirolariak ere eskuartian eukiko dituzu. Hau dana kudeatzea, ze nik esaten dizu, nik coach edo lagun hori badaukat eta asko laguntzen dit, baina sekulako lana da. Eta zaila, ze ni gari ez larun batean kilometro vertikal bazan, kezuk esango dezu, Jesus, lasterketa txiki bada, baina niretzat importantea zan, eta ari uko itea, zulen esan dezu gauza gainera, ezke lehian gaudenean nahi dugu naizta osasuna kaltetu, ni ostiralean prest nago medikoari izaten, orduan alta emango diazu, lanera jun eta bihar karrean parte hartzeko. Ondo, eta lasterketa hortara juteak ez dizu honekingo, ez? Baina ni prest neuan lanera juteko, ze lanera jungabe ere hor beste barne gatazka badakat, ostras, puntura arte ez nao ondo lanera juteko, ez? Baina eta gero, hori, lasterketa horretara eta esaten, jo, ez naiz horretatik bizi inundik ere, baina baina izena amande, ja maila banda eteman, ja nire buruan entramenduak inditut, dana bete dut, eta hori dana nola kudeatzen da? Benetan esango dit, ez da zaila, baina ikasi behar da. Bai, zergatik ez digute erakusten honetara, erakusten digute, esan dizudan hori, ez, helburua jarri eta helburua bete badut, eta orduan izango naiz zoriontsu eta hori lortzen badut, eta, a ber, zertarako jarri dizuzu helburu bat, bidean zoriontasunak kenduko badizu. Hau da, helburua da zu zoriontsu izatea. Orduan ez duzen zurik nik helburu bat jartzea, eta horrek bidean eri zoriontasunak kentzea. Orduan, bai, hortaz, kuestioa da nondik egiten dugun gauzak. Nik noski dagoela ongi helburua jartzea, baina helburua berak
izan behar du bidean eri satisfazio emango idana. Eta hori zerk ematen du normalean konfidantzak. Hau da, Claro. nik sinisten badut benetan nire buruaren gan, sinisten badut hori iritsiko dela, ez dakit noiz iritsiko den, eta bideko obstakulu bakoitz izango da, ostras, uste nuen hemendik zela, nik nire espektatibak nituen ja hemen egotea, baina lesio bat iritsi zait, edo ez dakit, edo aurkari hobea da. Eta orduan, bueno, goazen hau hobetzea. Eta benetan zu zaudenean progresuan, zu zaudenean, esan duguna, en proceso de creación de ese objetivo, zu zaude satisfecho. Zergatik zaude lasai, ikusten duzu hobetzen zazela, ikusten duzu emaitza hori gerturatzen ari dela, bueno, adibidez burura etorri zituen Iñaki Artola, ez? Bigarren mailako partidua jokatzen edo egotetik txapeletetik oso urruti, ja dabil hor, semifinaletan, finaletan, orduan, noski dagoela zoriontsu, zergatik zaudelako progresuen eta ikusten zarelako hobetzen ari zarela. Orduan, helburua jartzea ondo dago, baina benetan izan daia bideaz disfrutatu ahal izateko. Zergatik, iristen zaren momentuan, ja pasado da, ja iragana da. Eta baldin bada zaude zai beti bizitzan, ara iristen naizenean izango naiz zoriontsu. Joder, ara iristen zaren momentuan da efimero da plazerra. Eta orduan orain zer. Eta orduan jarri behar duzu beste helburu bat handiagoa eta berriro zaude gantxoarekin eta ordura iristen. Eta orduan noiz naiz zoriontsu orduan ni. Bai, Claro. beraz, izan behar du gai, helburua jartzeko bai, baina ez behar izateko helburuaren lorpena zoriontsu izateko. Eta hori da, arlo mentala lantzen da. Orduan, bidean ez zara frustratzen, bidean egiten duzuna da, joder, uste nuen ja merezi nuela, baina ez, dago zerbait oraindikan ez dudana merezi, hobetu behar dudana, eta beste informazio bat ematen ari zait bide hori lortzeko. Azkenean, konturatu zaitez, barrunean, da zuk, adibidez, Everestera igo nahi duzu, zure helburua da Everestera igotzea. Ez duzu nahi benetan helburua Everest igotzea, zeratik, nik hartuko dizut helikopteroan eta igoko zaitut nago. Eta ez egiten duzun. Eta aterako duzu argazki eta ikusiko da, Everest nago baina zu barruan, eta gaur egun aparintziak asko bari du sare sozialetan, aterako duzu kapelarekin eta ezakizet, baina benetan zertarako, benetan ez bazara zu barruan sentitzen, ez baduzu sentitzen plenitudea, eta zerk emango dizu zuri plenitudea, Everest igotzeak, sakrifizio horik, esfortzu horiek, entrenatzea, datuak ikustea eta mierda eta hemendikan, eta nutrizio hobetzea eta hau hobetzea eta beste hobetzea eta esfortzu horrek bilakatzeko Everestera igotzera merezi duen bertsio hori. Horretarako jarri zu helburua, sortzeko bertsio hori. Orduan, bide horrek ematen dizu zuri satisfazio eta benetan horretarako da helburua. Ez lortzeko baizik eta bidean zure satisfazio eta zoriontasun hori lortzeko. Zure bideoren baten esaten deso, ez da? Maten klik hori ten degunean prozesuan zoriontsu izateak, orduan igual emaitzak ere hobetu iten dira? Nik ikusi dut beti, kirolaria benetan disfrutatzen ari denean, ematen du bere errendimendu honena. Eta errendimendu horren ondorioa da, emaitza honenak eskuratzea. Bai? Eta honik bizitzan dut baita ere. Jendeak usten du, bai, el día que gane la txapela, sea campeón. El día que gane la comenzará a disfrutar. Ez, porque si tú estás esperando ese día, nunca va a llegar. Orduan, lehenik eta behin zu hasi ja sentitzen bazarela txapelduna, hasi konportatzen txapelduna bezala, nola jokatuko nuke, aske, libre, konfidantzarekin, horrela izango litzateke nire futuroko bertsioa. Orduan, horrela aktuatuta, inkontzientemente nire rendimentua ja handiena da. Eta nire rendimendu hobetzean, probablegoa da, etorkizun hori sortzea. Manago noizbait zai, ni izateko, benetan aske jokatzeko, ausart jokatzeko, eta hori izateko behar baldin badut, norbaitek txapela bat jartzea gainetikan, ez da iritsiko, zergatik ez naiz horrela konportatuko. Bai, orduan, lehenengo dator, beti izatut, barneko lanketa, sinistea, benetan autokonfidantza irabaztea, zure autoestima igotzea, eta horrela lanketa interno hori eginda, aktuatuko duzu modu horretara, eta materializatuko duzu helburu hori. Aixer, eske adibidez, hain nintzen pentsatzen nigan adibide bat oso garbia, igual ikusten dutena jende gehiongan ere, ez? Honetaz asko hitz egiten dute lagunekin. Ni adibidez, oindala 10 urte, mendilasterketetan hasi nintzanean, niretzat Segamaizkorrin parte hartzea ametsa zan. Ta lortu nuanean parte hartzea, claro, berdin zitzaidan denborak, eguraldia, nire ilusio bakarra zan parte hartzea eta amaitzea. Orduan, amaitu nuanean, ni nintzen la más feliz del mundo esaten dana. Gero eraukide eta aukera hainbat urtetan iteko, urtero gaizki, urduri, aurretik sufritzen, aurretik gaixotzen, nik uste ni neroni alako presioa sartzen niolako, sekulako kalanprekin iaz, oindala 3 urte, hori, erdi gaixorik anemiaki beste batzutan, eta nik uste zu entzuten hori dala, hori, lehengo urte hartan,
erlojuari begiratzen ez nion urte hartan, nire ilusio bakarra zen parte hartzea, jendean berotasun hori disfrutatzea, niretzako aizkorri dela nire mendikutxuna han egotea dorsal batekin, nik hainbeste aldiz ikusi nuan mendilasterketa hartan parte izaten, eta gerora inditxutan edizio guztietan, gero eta okerro denboraz, gero eta okerro sentsazioz, eta hori pentsatzen dut, ostra, igual lehen urte hartan baino beto negoan prestauta gainerako guztietan. Baina igual ez dut disfrutatu hainbeste bidean presio horrengatik. Noski, entzuten dutana, eta niri ere bai pasetzen den profesionaletan, ez? Azkenean, beti zu jartzen duzunan helburu bat eta lortzen ari zarenean, sentitzen da satisfetxo, baina normalean helburua lortzen duzu, gutxien inporta zaizunan helburua. Claro. Eta hau girekin gertatzen da bizitzan, horregatikan ez dut lantzen bakarrik kirolariekin. Pertsona bat baldin badabil, zuek ulertzeko beto, bikote bila, eta gauean ligatzera, necesidades ez du ligatuko inoiz. Claro. Eta egoten WhatsAppean kaka ematen, atzera du, bai? Orduan, kirola da berdin, zu baldin bazaude konstantemente emaitza baten bila, bai? Egingo dituzu gauza guztiak beharretik, perfekzionatu nahia, eta ni akats hori egin nuen, bai? Nik begiratzen bazenean nire azkeneko urteetan ere egunerokotasunan nintzen, arrajatabla dena, pixatzen nuen jana, ez nintzen parrandan ateratzen, lagunekin ere gutxi, ohean, bere orduan, dena perfektu, baina zergatikan beldur nintzelako emaitza bat sortzera, nahi behar nuelako emaitza hori nire autoestima ni ondo sentitzeko. Orduan, egiten duzunen lana dena beharretik, astelenetik ostiralera, ez bada emaitza ematen, egin duzun lan guztia ez du balio. Orduan zaude konstantemente sofritzen, orduan gero eta motxila eta gero eta presio gehiago eta gero eta karga gehiago eta autoexigenteago bilakatzen zara eta gehiago eta burruka interno baten zaude helburua lortzeko. Eta benetan hasten zarenean bidean eskertzen, bai, disfrutatzen, nik adibidez txapelak irabazi nintuenean belaunetik lesio bat nuen, orduan banekin txapelketa bukagutakoan kirofanora pasako nintzela, orduan zaten nuen, naiz privilegiatu bat, beste asteburu bat uzten diten. Eta orduan, ez zegoen helburua irabaztea, baizik eta zegoen helburua jokatzea. Yeah. Eta gozatzen nuen jokatzeko aukera izateagatik. Orduan, eskertza horretikan, benetan jogatzen zu askoz ere sueltoago, askoz ere fruituago, askoz disfrutatzen zu, eta disfrute horrek egiten dizu emaitza horiek erakartzea. Orduan, nik zer ikasi dut gaur egun bizitzan? Ikasi dudana da, nik helburu bat atraitu nahi baldin badut, edozein helburu dena, esan dizuena, bikote bat, edo lanpostu bat, edo hiru kantitate bat irabaztea, edo txapelketa bat lortzea, edo emaitza batzuk lortzea, benetan berdin zaizunean iritsi, eta horrek esan nahi du ez duzula beldurrik, ez duzula lortzeko, zut askoz ere sueltoago izaten zara, eta hori da biderik onena hori atraitzeko. Orduan da, joko egotiko bat, da, zuk nahi duzun hori, bai, gai izan berdin izateko, hori lortu edo izateko, eta aldi berean zentratu hori lortzera. Humiltasun eduki zentratzeko hori lortzera. Orduan, bilakatzen zarenan hainona zure egoak nahi duen helburu hori soltatzeko, ez behar izateko, eta benetan emateko balioa egunerokotasunari, disfruteari, eskertua sentitzeari, aukera eukitzeagatik, benetan emaitzak iristen hasten dira. Eta bizitzak denak kartzen dizu, atraitzen duzu, ez duzunan gauzak egiten beharretik, baizik eta barrutik, nahietik eta eskertza batetik. Asier, bai baino gehiotan aipatu duzu beldurra, zer da, gaur egungo estresakin batera gaur egungo gaitza edo nera beti izaten du, beldurra da mugatzen gaituna edo zertarako, kirolean, bizitzan, maitasunean, lanian, danian. Eta asko dakago, Zalantzari gabe eta txarrena da ez garela kontziente, bai, eta ni ere ez nintzen kontziente, ni gara hartan galdetzen ziren, Asier, zer idozuzu beldurra da? Nik ez zerrik, gainera egoak zuen, nik ez dut beldurrik zerrik, bizitza honetan. Deno ditugu beldurrak, eta benetan konturatzen zara gizartea ikusten baduzu pixka bat nola dagoen estrukturatua, konstantemente uzten gara beldura sartzen, bai? Notizia gehienak zer saltzen du gauza negatiboak, orduan gauza negatiboak, etorkizun negatiboak, eta aia etortzen bazaigu, eta gerra etortzen bada, eta beti dago konfrontazio bat, eskubia ezkerraren kontra, eta matxistak eta feministak, eta eta beti gatazka, beldurrak, kezkak, eta hori gaineratzen badiogu, gure garuna dagoela naturalki eginda beldura sortzera. Zergatikan, gure garuna ez dago eginda guz oriontsu bizitzeko. Gure garuna dago eginda gizakia bizirauteko. Eta gizaki batek bizirauteko zer behar du? Alerta egon, atento egon. Orduan, 2 milioi urtez, modu natural batean eta
balio izan digu, alerta egotea, arriskuai aurre egiteko, entorno salvaje batean bizi ginen, bai, orduan 2 milioi urte horrela bizi izan gara eta zentzu dugu. Azkeneko 1000 urteetan bizi gara gizarte seguru batean. Beldur erreala da zure bizitza arriskuan dagoena. Beste guztiak dira irrealak, baina gure garunak azkeneko 1000 urteetan seguru batean bizita ere sortzen ditu beldur irrealak. Hau da, zer pentsatuko netaz hau egiten badut edo hau esaten badut. Edo ez badut espektatibak betetzen, edo pertsona hori faiatzen badiot, edo gaizke jokatzen badut, edo azterketa ez dut gainditzen, edo pikotak uste banau, edo lanetik bidaltzen banaute. Eta ja niretzako dira beldurrak dira, orduan lotzen naute, ez naute uzten ni izatera. Eta dena egiten dugu, bada espada, kontuz, eduki beste plan bat, ez da zu hori egin zergatikan. Eta dena dira kateak. Txikitan ginenean gu ez ginen horrela umetan. Gu askoz ere libreago ginen, askoz ere gehiago sinisten genuen. Eta askoz ere zoriontsuago bizi ginen. Orduan, gaur egun bizi gara gizarte diot seguru eta komodegi batean, nola daukagun dena nahiko seguru eta nahiko komodo, gure buruak sortzen ditu beldurrak, ez dazkigu aurre egiten ez digutelako erakutsi nola kudeatzen den beldurra, eta sofritzen dugu. Eta benetan, beti diot, askoz ere jende gehiago suizidatzen da gizarte aurreratuetan, Afrikan, zergatikan, benetan han badituzelako esango dugu problemak edo okupazioak eta burua dutelako benetan zentratuta egunerokotasunera, lanera, bizitza aurrera ateratzera, baina hemen nola ja gauden estable, egon komodo, generatzen ditugu beldur irrealak eta horrek egiten digu benetan ez jakitea kudeatzen, benetan gaur egun sortzen ari dena inbeste estres, antxietate, inbeste presio, inbeste beldur eta inbeste kezka benetan. Asier, nola lortzen da pentsamendu horiek aldatzea, pentsamendu positibo bihurtzea? Igual hortarako zure konsultara joan behar da, eta abar, baina jendea jakin dezan badago, ez da? Hau gelditu eta aldatzeko modu hori, beldurrei gestionatzeko modua. Bai. Danok eta gai. Bai, egin behar duguna da kontziente momentu oro. Ni beti dut, oparirik handiena da zu kontzienteago izatea. Kontziente zertaz, ze sinismen dituzun, ze limitazio dituzun zergatik. Zu munduntara etorri zinenean, zure buruan ez zegoen sinismenik. Zu ez zinen etorri munduntara zinenean, ni ezkertiarra naiz, ni eskuindarra naiz, ni ez. Zuizatara, ume hori izan da, reprogramatu esango dugu, ze eskolan ze entzun duen, bere gurasoetaz, ze jaso duen, ze balore jaso dituen, izan batzara umila, izan batzara horrela, izan batzara hau gaizki dago egina, hau da gondo egina, lo que sea, hau da arriskutsua, hau ez da arriskutsua. Orduan, hasi entzuten pixka bat, barkatu, zure emozioei gehiago, bai, eta egin kontziente, adibidez, entzutan ni baldin bago kafetegi batean, eta gerturatzen bada txakur bat, eta ni nervioso jartzen baldin banaiz, zergati da, niri sortu dalako, ez didan koskari egiten txakurrak, bai? Zergati sortu zen niri pentsamendu hori txakur hori ikusita, nik sinisten dudalako txakurrak arriskutsuak dira, niri txikitan zidalako, edo iraganean koska egin zidatelako. Ez da, nik beste sinismen bat edukiko banu, txakurra maitagarria dira adibidez, errealitate berdinean, gogoeko nuke txakurra ikutzeko, pentsamendu izango zen, txakurra ze polita, bere etortzen den. Orduan, errealitatea beti da neutroa. Txakurra etortzea da neutroa. Orain, ni sentitzen ari naizena, beldurtasuna, nik sortu dut. Eta horrela sortzen ditugu emozio guztiak. Zergatik kirolari bat 60.000 kaunura ateratzen da, eta arrotzen da, eta motivazioa sortzen du, eta horrek zer ematen du, konportamentu hobea egitea eta emaitza hobea lortzea. Eta beste bat atxentatzen da, txikitzen da. Ez da kauno, ez da jendea dagoela, ez da zure burua nola ari den interpretatzen horrean daukazuna. Orduan, zu bilakatzen zarenean interpretatzaile hon bat, zure realitatea hobea da, zure konportamentuko bedira, eta horrela zure etorkizuna ere hobea da. Asier, oinai zinean esaten ari eskam nou, niretzako antipodak dira pelotakin, eta nik igandean pelota partida egon nintzanean ikusten finala, eta hondikan hitzartu gabe geneukan gainera elkarrezketa hau, baina behitu izan da, hori ere kausalitatez izango zen. Nik esaten noan, pelotariek ze presio nabaritu behar dut adibidez, publikoa hain gertu edukita, ez? Ze kantxatik oso gertu daude. Zuk esan dezulen banakako kirola da hori aparte, baina publikoa hain gertu edukitzea hori ere presio gehigarri bada, eta bestetik, finaleko pare bat gauza galdetzearrez hori galdetu nahi nizun. Artola, atzetik junzan, gero aurretik, nola manzion buelta, eta maitu zuan atzetik, hori dara nola gestionatzen da? Baitu, lehenik eta behin, esan duzuna, publikoarena gertu ezakizer,
benetan kirolaria ondo entrenatu baldin badago arlo mentalean, ez bakarrik fisikamente, arlo mentala ondo Bai. landu baldin badu, orduan eta jendea gertuago, orduan eta motivazio handiagoa sortu behar dio berari. Bai, hau da, orduan eta jendea gertuago, orduan eta buia gehiago, orduan eta gorago nator ni eta orduan eta gehiago matut nerea. Benetan, kirolari bat kantxan sartzen denean, pixka bat, izan bartzara gai ebatitzeko denataz. Hau da, berdin da zure egoarentzat, esango buruarentzat, bai da finala eta da importanteagoa eta jende gehiago ikusiko nau telebistan eta etxean eta bar, baina hori dena dira envoltorioak. Bai. Zuri benetan gustatzen zaizuna da pelotan jokatzea, txikitan zure lagunekin jokatzen zuen bezala. Eta zu joan bartzara horretara, zu kirolan gozatzea eta txikitan egiten duen bezala. Orduan, gai izan bartzara, zu buruz, zentratuta egoteko zertara, pelota, frontoia eta zer sortu nahi dut hemen, zer joku egin nahi dut. Bai, zerti zaudenean kontzientemente, konzentratuta horretara, zaude pentsatzen, akatxe egiten badut ze pentsatuko dute, edo nire familia non dago, edo bizilaguna non dago, edo galtzen noa, eskizta markagailua ere, bai, konstantemente momentu presente horretan. Eta Artolaren kasuan esan duzuna, bueno, Iñaki, azte honetan nahiko lanketa egin dugu, bueno, finalaren inguruan, bueno, berak beti sinismen limitante bazuelako, edo berak pentsatzen zuelako beti zaten zidan, joder, nik edozein irabazi dezaket, baina laso eta altuna gaur egun ikusten dizkiat beste kosta maila batean. Eta zuk ikusten baduzu beste maila batean, ez duzu sinisten benetan irabazteko gai zarela. Eta ez bazara gai ikusteko, sinisteko benetan irabazteko gai zarela, ez diozu inoiz irabaziko inori. Hau da, kuestioa ez da, sinistan ez dut esan nahi arroa izate, ez da, ni sinisten dut eta ez. Zu joan umil, beti bezala, baina barruan sinistu unean irabaziko diozula. Bai? Eta hori da, arlo mentala ondo lantzea. Zuk, entrenamendu fisikoak denak egingo dituzun bezala, arlo mentala da, benetan konbentzituta joate irabaziko duzula. Hori da, lanak ondo egitea. Gero, irabaziko duzu ez, aurkari baduzu, berak ere mereziko du, berak ere lanketa berdina egin da joango da. Lesioak egon daitezke, partidu txar bat daiteke, lo que sea. Baina benetan sinistu eta nik uste Iñakik aurrera pauso handiena azken urtetan hori egin duela. Benetan hasi dela bere autokonfidantza handiago izaten, beregan sinisten, eta finalean ere reflejatu zidan hori, hoxe, 10-3 galtzen eta berak nola izan zen gai buelta emateko. Berak hor ez bazuen aurreko asteketako lanketa egin, eta ez bazuen ikusi benetan, zergatik ez, eta gaur irabaziko ziot, eta benetan euneko unean joan, nik uste momentu horretan partidutik aterako zela, eta izango zela, orain arteko partiduetan izan den bezala Altuna eta Lasoren kontra, 22 eta 10, 11, edo lo que sea. Eta benetan, hor ikusi dut aurrera pausa handiaren berarengan, gai izan zelako buelta emateko, eta gero, 1915 ikuste Iñakik galdu baina gehiago egintzuela Jokinek irabazi. Bai, atera zuen bere txapeldun zen hori, eta noski Iñakik egin zuela gauzak hobetu beharrekoak, eta ez du txapela Iñakik ez duelako merezi, bai? Egin zitulako akats batzuk, txapeldun batek ezin dituenak egin, eta Jokinek ez du barkatzen, eta Jokinek merezimendu guztiz irabazi zuen finala. Baina beti diot, galdu irabazteagatik Iñaki gaur egun, aste arte izanik, pelotari berdina da. Hau da, edukiko ez baluke edukiko, ez du esan nahi pelotari hobea edo txarragoa denik. Bai, orduan, nik uste, atzo hitz egiten nuen berarekin Iñakirekin, eta balio izan diola berari ere, benetan sinisteko eta ikusteko gai dela irabazteko. Zergatik lasai asko altzuen gaur egun aste artean alegin txapela eduki. Orduan, berak hori ateratzen du positibo, nik ere hori ikusarazi nahi izan diot. Ez dela inundik inora ere atzera pausu bat, baizik eta beste aurrera pausu bat dela, eta lan honetan jarraitzen badu. Importantena da, hortxe da bilela ja, semifinaletan, finalen inguruan, aurten bi finaletan sartu da, eta hor jarraitzen badu, eta badakit jarraituko dela mutilangila delako, lehenago berandu goritxiko zaio. Asier, eta zuk disfrutatu zenun finalean, ze ikusi zintudan ere berakin aldageletara juten da zaten, wow, zelako momentua, momentu horietan zela laguntzen diozu, eta hori zuk disfrutatu zenun, edo zuk ere lanketa batin behar dezu, zure lana eta zure zaletasuna eta disfrutea eta bereizteko edo hori kudeatzen jakiteko igandea moduko egun zail baten, edo, bueno, ez dakit, gakoan egun baten. Bueno, nik gauza hona eduki izan dut, nik beti profesionala nintzenean ere, finaletan, 3 final jokatu nituen, eta 3etan esango nuke egin nula txapelketako partidurik onena, txapelketa bakoitzan, txapelketako partidurik onena finaletan egin nuen, zergatik beti finalak hartzen ditu ja disfrutea bezala, ja lana eginda dagoela, okerrako nuen semifinaletan. Baina
hori oso barrenatu dut eta nik finalan gozatu nuen. Horrek ez du kentzen, nik Iñakirekin afektu handia dudala, eta jakin behar dudala momentu askotan diferentziatzen emozio pertsonalak edo sentimendu pertsonalak eta hor pixka bat hotz mantentzen eta ematen berari behar duena, bai? Zergatik sartzen bazara zure disfrutean eta emozioan eta askotan nik ezin naiz nire buruan sartu eta nik ere gozatu eta esan, ez, nik egon behar naiz berari begira, bai beroketan hasita, nola dagoen, askotan ikusten dut, relajatu egi baldin badago beldur pixka bat sartu, berak puntu hori hartzeko, ikusten badut badagoela ja, revoluzionatu egi beroketatik ja dagoela partiduan gehiagi pentsatzen, nola jokatu nahi duen momentu presentera karri, lasaitu arazi, pixka finalean hortikan izan zela, orduan, nik disfrutatu nuen, baina beste modu batera, bai, eta azkenean, dukentzen baitere zu lanean zaudela, baina lan horrek ematen dizu baitere, euneko horre ematek satisfazio pertsonala, independientemente de, txapelarekin joan baginen asko zero bete noski, baina horrek esaten duena, ez du pertsona eta pelotari hobe egiten Iñaki. Asier, zure bideoetan eta ni gaurko elkarrizketan iristen zaidana da, oso zoriontxua zera laiten desunakin, eta nik uste hori oso importantea dela, zuk esan dezu uste elkarrizketan zehar ere ez, eta nik adibidez, nire euskal filologia ikasi noan, eta nire izate ziaten zala irtera gutxi ezazkan ikasketa, baina niri hori gustatzen zitzaidan, eta ordualdik hori ikasi nahi noan, eta banakian hortik ere biziko nintzala, edo bizibide aterako nuala gustatzen bazitzaidan ez, eta urte askoan euskara zuzentzaile, itzultzaile eta irakasle ere ibili naiz. Zerbait pasio ziten desunean eta zoriontxua zeranean, zuk ustezu horrek emaitzak emate ditxula? Edo hori da importanteena igual bizitzan, zure ustez? Euneko unean Ainhoa. Konturatu zaitez zuri norbaitek esaten badizu esan dizuna, ez? Ez hartu filologia, ez ikasi be, porque hor, kiston kompetentzia dago. Edo, coach hortikan bat dago bizitzea, zu egin irakasle o lo que sea, kontziente egin ari zaizula bere beldurak transmititzen zuri. Bai, zuk zer nahi duzu, benetan, egin kasu zure barruka hotxa izergatikan. Zuk dituzu, nik beti dut, hemen sekreturik ez da existitzen, dituzu eguneko 24 ordu. Eta zuk egiten duzu zerbait pasioz, zuretzako ez da lana. Da, egiten duzu ordu horretan. Orduan, nik hau nola pasioz egiten ditut, sartu ditut milaka ordu ikasten, irakurketak egiten, nire barrua indagatzen, kirolariek ikusten, kirolariek exitosoak entrevistatzen, bilakatu naiz obsesibo bat, friki bat, bai, de acuerdo, baina ez da lana niretzako. Nik gaur egun orain zurekin hemen elkarrezuta egitea ez da lana niretzako, nik gustora nago, orduan. Bilakatzen zara, sartzen duzu hainbeste ordua, hainbeste lan, benetan bilakatzen zara, bai ala bai destakatzen duzu, beste baino bea. Eta zuk beste baino bea bilakatzen zarenean, merkatua jendeak hori baloratzen du, zen du, ostras, honek emaitzak ematen ditu, hau hona da. Eta orduan, dena atraitzen da, baina zergatik atraitzen duzu bizitza hon bat, emaitza hon bat, ez zarelako egiten ari jasotzeko dirua, jasotzeko rekonozimendua, jasotzeko ez egiten duzurako gauzak pasioz. Orduan, benetan gauzak simple egin, benetan egin gustatzen zaizuna, ez utzi besten beldurak, besten sinismenak sartzen, zergatik benetan gu gara, eta hau ez dugu siniste, baina benetan gu gara gure bizitzaren sortzaileak. Guk hartzen ditugu gaur erabaki batzuk, eta erabaki horrek niri ari zait etorkizun bat sortzen eta beste batetik aldentzen. Eta asko lantzen zarenean, konturatzen zara, benetan zu zarela sortzaile, eta dena dautorela beldurak eta kendu, eta benetan bidera duta zure burua zuk sortu nahi duzun horretara, dituzu 24 ordu, eman atentzio, hemen energia nahi duzun horretara, eta hori lehenago beranduago sortuko duzu. Baina gainera, bidean bertan arituko zara zu disfrutatzen. Asier, benetan, eskatu behar nizun gomendio bat amaitzeko elkarrezketara nik uste dut hau, izan dara politela, ala ere, zintet amaitu, galdetu gabe, betaurreko horiek, kristalle infrarrojo dakazu, argien, ez da? Jorge elkarrezketatu nuan, eta betaurreko zuk ere hortan, sinisten dezu eta praktikan jartzen dezu, importantea da zure ustez biorritmoak zaintzea. Beitu inoa, esango dut gozat, ez du sinisten zertan. Hau da, zertan sinisten du Asierrek sinisten du berari emaitzak ematen zuten gauzetan. Orduan, hau ona da, hau txarra da, nik beti diot, nik esaten dudan guztia jendeari nire bezeroai, nire kirolariai, nire esperientziatik etxeten ari naiz, eta nire eman dizut nire honena, eta nire funtzionatu didana, probatu zuk zuri funtzionatzen dizun edo ez. Orduan, nik dena entzuteko presnago beti, ikasteko presnago beti. Hau betaurrekoak esaten dutela ona dela, probatu nituen, eta zer ikusten dut honekin, argi gutxiago sartzen zaidala, orduan, nola argi gutxiago sartzen zaidan, nire garunak ja interpretatzen du gaua dela, orduan,
hau zabalka lehenago hasten naiz, eta ohera joaten naiz lehenago, eta lehenago deskansatzen dut, eta orduan, hurrengo gunean, deskanso beharekin nago. Dena horrela, nik lehen, nek egin duten erokeria kirolari bezala, ayunoa ona dela, eta xerra ayunoa egiten, eta nervioso joatzen nuen te beltza ona zela, eta ni te beltza hartzen partiduen aurretik, eta gero, pasan nintzen nervioso, eta gero kafeina ona zela, eta sartzen nintuen kafeina, nutrizionista botatzen zidan, baina bomba bat, eta ni, revoluzionatuta, jogatzen nuen presaka, eta jendeak ez den presaka jokatzen zu, bai, baina, eta egiten kontziente, ez hartu, ez erosi edozein informazio, dago informazio ikaragarri pila interneten eta leku guztietan, baina entzun zuen barruko ahotsari, entzun zer funtzionatzen dit neri. Honek, hasierak esaten didan honek funtzionatzen dit, perfecto, erabili. Ez ditela funtzionatzen, bota basurara. Baina entzun gehiago zuen kontzientzia ez utzi saltzen hau ona dela eta beste hau ona dela, zenentzako eta zertarako. Bai, bakoitzak momentu ezberdinetan gaude eta bakoitzak berritu gure tresnak eta gure herramientak. Jerba, mila esker. Nik dakar gaina suertea, zurekin elkarrezketa hau izan da, ia zure saio batera jutea. Ez, baina zuzenean, eta ez benetan asko ikasi dut, eta niretzako gaina sekulako plazerra da, euskeraz hitz egin ahal izatea, honelako gauza sakonez. Ematen du gauza importantetaz, beti gaztelaniaz hitz egin behar dela. Gara hauetan, eta gaina nik zure bideotan asko eskartzen dut, gaztelaniaz hitz egin dituzunak, gero subtitulatzea itxuzula euskeraz, alderantziz ere bai beste batzuk ez, baina lehen esten dezula euskeraz. Bai, lehenik eta behin, hau saio bat izan balizuetan ere, etzen nuke hain ondo pasako, gauzak ez entzun nahi dituzuna, baizik eta entzun beharrekoak, hori lehen dengoa. Eta gero, euskararen inguruan eta bar, bai, askotan esaten duzuna, nik pasan nuen nire arazutako bat izan zen, nire kirolari bilbidean coachak biak erdaldunak zirela. Eta nik asko ez nezkien nola transmititu euskeraz, ez nekien. Sí, siento tristeza y rabia y lo que sea, pero ez nekien, benetan zer sentitzen nuen, eta behar bat izan euskalduna nik sentitzen nuen hori berari trasladatu alizateko. Eta honetan hasi nintzenean, hasieran pena da, eta beti diotez, adibidez, bilatu behar izan nuen editore bat subtituloak euskeratuko zizkidana. Bai, eta horre berak ere lan asko ematen du, zergatik zu jartzen duzu gaur egun inteligentzia artifizialarekin edozein editorek, zu bideoa subtituloa jartzen dizkio erderaz, eta errexe egiten du, demora gutxi du. Baina nola ez da gaur inteligentzia artifiziala subtituloak euskeraz jartzeko, nire editore aritzen da, idatziz denbora guztien da kriston meritua du, bai, baina eta nire adibidez bideo bat erderaz edo euskeraz igotzea, 5 aldiz garestiago ateratzen zait, euskeraz egitza. Baina beti diot, badakit horrek euskaldunei gehiago lagunduko diola, gehiago konektatuko duela, eta orduan beti duena aukera dudan bitartean eta nire aletxo bat ere jartzen dudan bitartean, ez da inungo rekonozimendu bat sortzeko, baina niri, barren lasentasuna ematen dit, arrotasuna ematen dit, eta egita dagoen bitartean egiten jarrituko dugu. Niretzat ere nik hortan bat iten dut esan dezuna, zu euskeraz zu behar zenula gaztelaniaz etzinala hain eroso sentitzen, eta nik ere batzutan sentitzen dut euskeraz azkaten iztegi asko zabalagoa dela gaztelaniazkoa baino. Eurazki alderatziz izango da. Nik transmititzeko behar detela, nik euskeraz izan behar dut, ez? Eta hori hasier niretzako sekulakoa plus bada. Ez da plus bat, niretzat oinarri bada, zen nire bizitzan euskera da nire oinarrietako bat, ez? Baina topatzea gaur egun komunikatzaile on bat, olako sakonetan diarduena, eta gainera euskera lehen esten duana, niretzat hori da, zoritxarrez, igual asko baloratzekoa gaur egun. Mila esker, hainua mila esker, eta esaten duen bezala, lanean jarraituko du honetan, nire editorea aspertzen ez den bitartean mentzat, eta bai, gustora egiten dugu lana da, beraz, nik uste falta dela, ni beti esaten dute euskarazko, iruditzen zait euskal kultura oso tradizionala dela, euskalduna garela oso, sinismen oso trinkoa ditugu, eta nik bizitzan duten, ere gurasoak ere baserrik irokoak dira, eta nik beti diot, nik beti zaten nuen, psikologak eta coachak eta horiek ez dute deus balio, hemen lana egin beharra zegoek eta gogorra izan beharra zegoek eta sinismen guzti horiek nituen, eta benetan ematen dizute zurriko hori sinisten duzu bizitza gogor bat eta sufrimenduzko bizitza bat sortzera, eta benetan kontzientzia hartzen duzuna eta beste modu batera ikusten hasten zarena eta gauzak beste modu batera beste bizitza bat sortzen duzu,
baina benetan itiki egon bartzara laguntzara eta lagundua izatea guztera. Baina ze erradan hori iten desuna, ze bestei laguntzea, egia da, nire coach honek esatezian, bestei laguntzen bizizeranean edo bestei laguntzen diezunean beti ondo sentitzen zera, ez da bakarrik lana eta zure bizibidea izatea, da beste zerbait, ez? Eta zuk iten desuna, ostras. Berdina, beti diot, zergatik egiten ari zara gauzak, zergatik eta zertarako, oso garbi eduki hori, zergatikan. Nik adibidez persona bat ikusten badut eta esaten dira, jetxi nahi dut pixu, bai, pixuz jetxi nahi dut udararako ondo jartzeko, jendeak ondo ikusteko, konturatu zire dena dela esfortzu handi bat, argazki ikusteko, eta gero, udarako baldin bada, bueltatuko zara eta gero berriro gaizki sentitzen hasiko zara, zertarako utzi duzu bideo hori, bidean zu ondo sentitu izan bazara. Claro, baina zuk egiten hasten bazara gauza zure balore bategatik, osasuna zaintzegatik, aspertuko zeratik, nire osasunik, zer da garrantzitsua nire osasuna baino, gauza gutxi, orduan, nire zaintzen du gorputza, kirola eginda, alimentazioa zainduta, gero nola ikusiko nauen, da berein iritzi bat, segun bat entzako dugu nahi izan dut, bestentzako ez gaizki, baina nola sentitzen naiz, da nire balore bat, eta horre dakat motivazioa betirako, bai, eta berdina da esate duena, zuk esan duzunarekin, ni baldin manago zerbitzatzen eta nire gauzak egiten nik zerbitzatzeko jendeari, ni ez nahiz inoiz aspertuko nire lanataz. Aldiz egiten modu lan hau diru bat irabazteko, ego aspertuko da, irabazin duzunean 3.000 euro nahi duzu bost, da bost idezar, eta 10 nahi duzunean eta behar bat nora iristeko. Beretan egiten duzunean gauzak balore bati lotuta, zen duena, ez zara aspertzen eta gauzak nahietik egin duzu, gustoz egiten duzu eta gainera emaitzak iristen dira. Pisuz geistea bezala edo diru irabazte bezala. Xeba, mila esker. Elkarrizketa zintzilik utziko dugu, bion perfilean, ez da? Igual jendeak ikusteko. Arazorik gabe. Uste jendea egon dela idazten eta gustora zegoela, eta, bueno, ni bintzat oso gustora egona ez, eskertze pila bat. Eskerrik asko zuri, nik ez dut galderak eta ikusi, zergatik, bueno, sare sozialetan ere ari naiz, hobetzen, baina, bueno, beti bat eszeptikoa gauza behi. Hasieran esan dugu, hasieran bueltatuko da, ez dira sare sozialak problema, dara usuari kontzientzia maila, baina bai iruditzen zait, kontzientzia maila oso baxua dakagula gizartean, eta sare sozialak mina handi egiten ari dira gizarteari, zergatik ari zaigu sortzen beti autoexigentzia bat, eta beti desio bat, eta ikustea jendea ongo, eta nik nahi dut, eta necesidade horrek ari zaigu zoriontasuna kentzen. Orduan, guazen kontzientziago egitea, eta guazen gehiago gauzak egitea, esango du, autentizismotik, edo gauza sentzioago, eta beste humiltasun batetik, eta ez erakutsi nahi batetik, hori da nire mezua bentzat. Bai, betu, lehen gaina esan benoan amaita horretik hor esan desunian eberesteko adibidea norbaitek idatzi du ebereste esan badablan, ez? Neguan egon nintzen aletxikonen espedizioan amadablamen, baina nik adibidez hasieratik esan bale eta oso argi daukala amadablan oso handia zala niretzat. Eberestare handia bada, baina amadablan oso teknikoa da. Eta bidean asko disfrutatu nuen, jakindan nire helburua zein zan, ez? Bigarren kapalekura iristea. Eta ez banintze iritsiko ere, nik uste ondo pasako nola, gaina iritsi nintzen. Baina ez nolako jarri, igual helmuga tontorrean, ez? Baina, bueno, hori, jarretzaia batek horri datzi doalako hori. Benetan, zalantza egiten baduzu, zalantza momenturen bat egiten baduzu, gai izango naiz edo ez? Eta, gai, zu bestela ez duzu zalantzarik egiten. Hau da, zuri ez duzu zalantza bat etorriko, ea Usain Bolt irabazten dizuen 100 metro lixoetan. Inoiz ez. Ez duzu zalantza egingo, ez duzu ez da saiatuko ere. Baina, zalantza egiten baduzu, da zuk barruan badakizulako alduzula. Orduan, lanketa badago, kentzeko bidean kentzen dizketen beldur guztiak eta egiteko pausuz pausu nire bide bat. Ikusteko eta sortzeko sortu nahi duen hori. Oman dituzu gako pila bat, eta ni saiatuko naiz gaurtik aplikatzen, nire beldurra gainditzeko, nire frustrazioak lantzeko, eta batez ere zuk esan desuna, disfrutatu bidean, eta beste gauzat, eske hainba gauza esan dituzu, baina esan desunean, helbururik gabe edo helbururik gabe eta emaitzari begira egiten ez degunean, ni akoratzen ez, karrera askotan atera naiz, bateron batean erlojurik gabe ere bai, eta orduan ondoen. Mendik aurrera horingo dut gehiotan. Kuestioa ez da erlojurik gabe edo gabe ez egitea. Hau da, kuestioa da nondik egiten ari garen. Hau da, gai izatea nik erlojo dukitza, baina ez behar izatea... Bai, hori esan dut. Jendeak gai esaten dit. Joder, jo ez dut tarjeta hartzen karteran, porque tarjeta hartzen badut, erosten dut edozer gauza. Ez, izan gai tarjeta emateko eta esateko ez gauza erosten.
izan gai erloju emateko eta zu ikusteko ze datutan zoazen, zergatik da informazio on bat zuretzako, baina ez saldu zure presioa esanez, joder, berandu noa eta ez ja pentsamendu negatiboa ez dut lortu ez iritsiko, ez gai izan honi ateratzeko zure zuku, ateratzeko positivismo, esateko informazio modua eta mega puntxu bat jakituko entzuten. Kuestio ez da jendeak askotan, joder, ba nik txapelketa honen egin dut, gutxina prestatu dudan. Ai, Asier, zeizu entzuten? Bai. Orain bai. Jendea etortzen zait eta, joaxe, nik txapelketa honen egin duen, gutxina prepatu nintzenean. Orduan, gehiago prepatu, orduan eta gutxiago... Ja, ez. Zu gehiago prepatuta hobea zara, baina ikasi bai kudeatzen zure alde. Eta zergatik, zu benetan, ez baduzu preparatzen, nola, ez duzun espetatibarik, ez duzu presiorik, eta bale, egiten duzu onena, horregatik da importantea disfrutena. Baina, zu hobeto prestatuta bazara, zure gaitasuna ez da hemen, dago hemen goran. Baina, igo ezazu autoexigentziari mailan, zure autokontzeptua, sinistea gai izango zarela. Bai, zergatik, gehiago entrenatuta egiten duguna espektatibakillo, baina jarraitzen badu autokontzeptu berdinarekin, lehenko bertuaren autokontzeptuarekin, horre generatzen dugu presioa eta benetan ez ateratzen eta gero frustrazioa, nik uste nulako, prepatu nahizelako eta odena egin duarako, eta ez duarako emaitza lortu. Ja, baina ez duzu benetan sinistu hori lortzeko gaitzarela. Asier, eta gaina bizitzako zenba gauzatan, esan desun modukoa erosketak eta txartela izan daiteke mugikorran erabilera, ez? Jakin eramaten, baina ez hainbeste erabiltzen edo, ez? Mugikorra, tabakoa, alkola, gizartea oso ahul batean bizi gara. Zergatik gizarte ahul batean, ez garelako ez esateko edozein antojo hori, ez gara gai esateko gure buruari, ez orduan, benetan honen kontrol hartzen duzunean, bizitzaren kontrol hartzen duzu. Asier, beste saio bat ingo dugu, biorritmoak errespetatzeko ja gaueko 10 eta gaua danez. Ja, normal. Baina beste saio bat ez union ingo dugu. Ados, egingo dugu aurrerago, bai, agenda nahiko zera dauket, apretatua, baina aurkituko dugu tartetxo bat, eta beti tartetxo bat badugu, egingo dugu arazori gabe. Mila esker, eta hori zintzelik utziko dugu bideoa jendeak ikus dezan. Oso ondo mila esker, ondo segi. Pasa guztioi, agur. Agur. Bueno, eskerrik asko Asierri eta eskerrik asko danoi, eta esan dakoa, oin zintzelik utziko dugu bideoa, danok ikusteko, eta horrekiko duzu eskura Instagramen. Mila esker.